Hasieran esan dugun bezala, sokatiran aritzen diren taldeak 8 pertsonaz osatuta daude. Txapelketan, taldeak pisuaren arabera sailkatzen dira. 4 talde egin ohi dira. 560 kilotik beherakoak, 640 kilotik beherakoak, 720 kilotik beherakoak eta pisu librean aritzen direnak. Janzkeraren aldetik esan, kirolariek galtzak, elastikoak eta galtzerdiak ipiniko dituztela, bai solairu gogorreko saioetan, bai lur gainekoetan. Gerrikoaren erabilera borondatezkoa izaten da bietan. Oinetakoak erabat ezberdinak izaten dira batean edo bestean. Solairu gogorreko sokatiran, porlan edo harriaren gainean egiten denean ohizko abarka erabiltzen da. Goma gainean egiten denean, azken urteetan, kirolariak zapatila bereziez baliatu izan dira. Lur gainean berriz botak erabilioi dira. Ikus dezagun oinetako hauen zenbait berezitasun. Boten zola, takoia eta takoiaren ertzak lerro berean egongo dira. Ez da onartuko inolako berezitasunik ez botaren ertzetan ez da oin puntapean. Takoi azpian ostera metalezko xafla mehe bat jartzea legezkoa da. Hori bai, ondo berdinduta ipini beharko da. Dagoeneko guztia prest daukagu jokuan sartzeko. Taldearen pisua eta agindutako kategoria badatozela baieztatu ondoren, epailearen baimenaz kirolariak soka ondoan ilaran jartzen dira, bata bestearen atzean zutik. Bi zortzikoteak aurrez aurre sokaren bi muturretan jartzen dira, jokuari ekiteko prest. Epailea erdian ipintzen da eta guztia prest dagoela ikusten duenean, bi besoak aurreratuz jaso soka aginduko du. Kirolariek soka hartzen dute. Taldeko lehenak, hau da erditik gertuen dagoenak, marka urdina agerian utziz soka atzeragotik heldu behar du. Bestalde, azkeneko muturrean dagoenak, aingur gizonak, soka bere gorputza inguratuz kokatuko du era honetan. Besazpitik hartu, bizkarra gurutzatu eta aurrekaldetik beste bezazpitik atzekaldera bota. Soka zutik eta bi eskuez heldu behar du. Epailearen bigarren agindua tenka soka izango da, eta une berean besoak gorantz luzatuko ditu. Hurrengo egin beharra, sokaren erdiko marka eta lurrean dagoena parekatzea izango da. Horretarako epaileak eskuez, keinuak egingo dizkie kirolariei. Bi markak parekatzen direnean, eutsi oihukatuko du, eskuen aurrak erakutsiz.
azkenean eta eskuak azkar jetxiz, tira esango du, une horretantxe hasten da jokua. Tirada, sokan dagoen marka batek lurrean urrutien duen bestaldeko marka iragaten duenean irabazten da. Tiraka ari direla, talde bateko edo besteko kirolariek oinetako ez ezezik, gorputzez ere lurra ukituko balute epaileak falta seinalatuko lieke. 3 falta egin ezkero, taldeak tirada galdu egiten du. Kanporaketak 2 tirada izaten ditu, eta bakoitzean taldeek tokiz aldatzen dute. 2 tiradak garaitzen dituenak aurrera egiten du. Hasieran esan dugun bezala, sokatira oso ezaguna da munduan zehar. 40 baino nazio ezberdin gehiago aritzen direlarik munduko txapelketa saioetan. Honen ondorioz, kirolarien prestakuntza asko hobetu da. Gaur egun, sokatiran aritzen direnak urtean zehar etengabe gertatzen dira ariketa bereziak eginez. Bestalde, prestakuntzan erabiltzen diren tresnek ere eboluzio handia ezagutu dute, irudietan ikus dezakezuen bezala.